Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Arrinkuntrinkuntrankun mailuaren hotxa, arrinkuntrinkuntrankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan-lara-lai, lara-lara-lara-larai, lan-lara-lai, lara-lara-larai. Sagarra lore-lore denbora denean, sagarra lore-lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Lan-lara-lai, lara-lara-lara-larai, lan-lara-lai, lara-lara-larai. Arrinkuntrinkuntrankun mailuaren hotxa, arrinkuntrinkuntrankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan-lara-lai, lara-lara-lara-larai, lan-lara-lai, lara-lara-larai. Hiru ta hiru sei dira ta hiru bederatzi, hiru ta hiru sei dira ta hiru bederatzi, festa giro honetan ez gabiltza gaizki. Lan-lara-lai, lara-lara-lara-larai, lan-lara-lai, lara-lara-larai. Arrinkuntrinkuntrankun mailuaren hotxa, arrinkuntrinkuntrankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan-lara-lai, lara-lara-lara-larai, lan-lara-lai, lara-lara-larai. Sagarra lore-lore denbora denean, sagarra lore-lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Lan-lara-lai, lara-lara-lara-larai, lan-lara-lai, lara-lara-larai. Arratsaldeon, trikitron! Hoi da! Agur, yogur! Agur, yogur! Baina, Pepillo, zer diozu? Hasi aurretik dagoeneko agur esaten. Bai, agur, jende gehiegi dago hemen. Ale, venga, zoazte. Kalera, etxera, parkera, zuek aukeratu nora, baina ospa. Pepillo, mesedez, ez zaite hain zakarra izan gure lagunekin. Tren geltokia leporaino bete dute, hemen ez dago zertarako tokirik. Basko zobe, arratsalde mundiala izango da. Goiz guztia pelipe giratzen pasadu, eta orain atxeden hartzea tokatzen zait. Beraz, kontu zibili nirekin, bestela okupa hauek ostikoko bidaliko ditut. Ai, Pepillo, zu beti kexuka, beti marmarka, beti umuritxarrez motel. Baina zer gertatuko litzateke geltokian jenderik ez palego, Honek basamortua emango luke, basamortua. Hainbeste jenderekin, tren geltokia baino, ganadu feria ematen du honek. ¡Yaupa, bizkiro! Kaixo denoi! Maitane, Pepillo! Zer modu? Aupa, kuadrilla, baina zer egiten duzu, hartzain piura horrekin, Guapo gaude, Txidan, atera izan segituan,
txorizoa eta gazta askari egin beharri eta... Bizkor, bizkor! Apa, arra, Eta txorizoa? Non dago, baserriko txorizoa, zera potolakoa! Txorizoa, bizkor! Oz, jo! Olentzero tripontzia. Txorizo osoa irentzi duk, Mabolio, ugaztu naragilea, emaidak kasta hori segituan. Tira, bizkideok, utziliskarrak eta lanian hasi berdeguta, lanian. Tira, birri, zenbat ardi ekarri dituk? Ja, zebat, Berreun ardi buru, Eta itxibiton, ekarri alde txarrixa? Ze? 500 kilokoa, arra txarrixa, darri. Ba, nik ekarri ditut txekorrak eta alde ondan jarriko ditugu nik ekarritako txekorrak. Ik ekarritako ardik beste alde hortan eta ire txarrixe hemen erdien danak ondo ikus dezaten. Txirri. Zertan aiztarete? Konplota prestatzen? Atea zen konplota eta zen monplota moter. Hemen ganadu ferilla montatu diau bestik ez. Ganadu feria hemen Barakaldoko geltokian ez daie izango. Baiezpa, maitane, baiezpa. Geltokia lekua proposa da hortarako jende asko ibiltzen da mendi batetik bestea eta eundoko neoz itxeko diamen, Jat! Mira, Barakaloko hauek ginenak, baserritari txura daudate, abenestu egingo gaitu, tos, Aiene, haze kaskarrekoak, Pepe joan gizaude. Ai, oiokak, usoak, behiak, txakurrak, txerriak, txoriak. Lasai, Pepillo, lasai, txirrik antolatuko dudana, Ardiak, beleak, sugeak, zaldiak, Ez da zer gertatuko, ikusiko duzu, lasai. oioak, basundeak, elefanteak, krokodiloak, mamutak, hausagak, zegoak. sartu diogun, Pepitxo, xistrin hori, den-dena sinistu dik, den-dena gainera. Oi, dira, txun alakoa, jopere, zuri geratu duke, zuri. Elurrezko pampina ematen zien. Hori bai, pampin itxusia, Aizue. Hala ere, trikitronen baditugu animali dotoreak, Izango ez ditugu ba? Openaz! Txiribitonus rex! Txirrisaurio katastrofikoa! Momia parea! Tos! Lasai! Arrapasa. Aizue. Guk abere dotoreak ditugu hemen gure trikitronen. Zuek denok ezagutzen dituzue, ez da? Bai, noski ez dira ferietan ibiltzen diren horiek ez. Leoia, elefantea, kirikinoa eta xagua. Hau da, gure zoodantzaria! Errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Gure burura etorrita esan,
errepikan haizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Laran lara, laran lara, laran lara, laran lara, laran laran lara, laran lara, laran lara, laran lara. Gorde-gordeka jolastea? Niri ere bai, izugarri! Eta Pepito ipurterrek ere atsegin duela uste dut. Ze, izkutatzen naizen bakoitzean, nire atzetik ibiltzen da. Mozolo xamarra da batzuetan, ez da? Bai. Aizue, zuek planeta honetan, jolas divertigarriak dituzue, petanka, partxisa, mozorrotan. Baguk gure planetan, herensuge kosmikoekin jolasten dugu. Ikusi alduzuen noizbait herensuge kosmiko bat? Ez! Ba begira, gaur gauean, teleskopioa hartu, zerura begiratu, eta antxe ikusiko duzue, istar! Herensuge kosmiko ezagunena. Bere historia kontatzen nahi duzu, Entzun barretaz, Esere, egingo naiz. Herensuge kosmikoak, izar batetik jaiotako, animalia erraldoiak dira. Argi berezia isladatzen dute, izugarrizko dira. Unibertsoa alderik alde zeharkatu, eta azken puntura iristen direnean, pumba! Itzali egiten dira betirako. Duela milaka eta milaka urte, herensuge kosmiko bat jaio zen. Istar izena jarri zioten. Eta handik gutxira, Momo, gure buruzagiak, honela agindu zion. Zintzoa eta jatorra zarela uste dut, istar. Segi beraz unibertsoa alderik alde zeharkatzera, hori baita zure lana. Baina gure herensuge kosmikoa gaztegia zen, nagia eta beldurtia. Etzen bat ere abentura zalea. Derrigortuta hasi zen bere bidaia. Ateneatik Merkuriora, Merkuriotik Saturnora, Saturnotik Artizarrera. Eta gehiegin nekatu, eta lo geratu zen 10 urtez. Ez zuen unibertsoa zeharkatu. Eta beraz, etzen bere argia itzali? Momo, honen berri izan zuenean, izugarri haserretu zen. Alferra zara, eta lan astuna eta nekezta jarri beharko dizut. Aurrerantzean ez duzu berriro lorik egingo, eta hurrengo 100.000 urteetan, ilargi baten forma hartu, eta gauero argituko duzu zerua zure dizdirarekin. Orduan gure herensuge kosmikoak gogoz beti zuen Momok agindutakoa. Ez zuen inoiz huts egin. Gauero, ilargi aurpegiaz, argiztatzen du zerua goizaldera arte. Munduko neskamutikok argi pixka bat izan dezazuen. Ze historio polita, ezta?
Beno, badakizue gaur iluntzean teleskopio hartu, zerura begiratu, eta antxe zorte pixkategin antxe ikusiko duzue istar, herensuge kosmiko ezagunena, bole! Gero arte, laguntxo. Ez dakiz ze gertatzen den gaur hemen, baina giroa kaskartuta dagoen. Abai, banik, justu alderantzizkoa esango nuke. Inoiz baino giro hobea somatzen dut. Mesedez, Albina. Ganadu feria, jendea gora, jendea bera, animaliak dantzan. Eta ez hori bakarrik, herensuge kosmikoak ere inguruan dabiltza, baita ikazkin prestuak ere. Basar daitezela korrika, eurak dira tateren geltokiko jatorrenak. Ja, batozela! Gaurko lehiakideak ezagutzen hasiko gara. Lehenengo finalerdian zein dugu izen abizenak? Garazi Fernandez. Garazi Fernandez. Zuri gauza asko egitea gustatzen zaizkizu ezta? Bai. Ja, adibidez? Karatea eta egeri egitea. Eta gauza pila bat dantzatzea ere. Jesus, emakume polifazetikoa daukagu. Eta bigarren hautagaia zein da? Jaione Mari Juan. Jaione Mari Juan. Eta zuri ze gustatzen zaizu egitea? Atletismoa egitea. Atletismo eta ze frogak adibidez? Baiak, korrika egitea, salto altura, longitudea, Jesus. Beraz, lehenengo finalerdian bi emakume deportista, bai jauna? Ondo, ea, nor dugu hemen, Morosko? Mikel Martín. Mikel Martín. Ondo. Aizu, zine asko gustatzen zaizu lentzun dut, bai? Zein da ikusi duzun azken pelikula? Mortadelo eta Filemon. Polita! Eta nor dugu neska polita hau? Aizea Martínez. Aizea Martínez. Entzun dut mediku izan nahi duzula? Bai. Aizu, bani ez dulak jota nago. Zer hartu behar dut? Jarabea. Jarabea? Ondo da, kaso egingo dizut orduan. Tira, martxan jartzeko, Felipe bakarri falta zaigu. Hori bere alaxe konponduko dut. Tira lasai, gure lekuak hartzen joango gara, eta horrela setxukun jarriko gara, gorriarekin hasiko gara beti bezala, beraz, Garazi zure txanda da, eta animo, erakutsi indarroi! Haupa, Garazi! Bat! Bi! Animo, Garazi! Animo indarrekin! Ui! Iru! Itxon! Orain ikusiko duguta Garazi zer egin duen, 4 sartu ditu, eta orain ikus dezagun bai, Jaionek zenbat sartzen dituen, beraz? Jaione, hartu lekua, eta nahi duzunean, animo! Haupa, Jaione! Bat! Bi! Ui, da punteria! Iru! Finalerdia horrela geratu da. Garazik 4 sartu ditu eta Jaionek 5, beraz, gure lehenengo finalista Jaione da. Zorion abiei eta izintzazue bankuan eixeritagu bigarren finalerdia egingo duguta. Mikel, Aizea, zuen txanda, ondo ibili. Ja, Aizea, animauta? Ba, hartu lekua, Eta erakutsi indarroi, animo! Venga, Aizea! Ba! Osongi! Bi! Iru! Ederki zaitza lau! Sei! Zazpi! Erki! Zortzi! Berdi! Hamar! Osongi, Aizea! Tira ba, ikusi duzuenez, Aizea fin ibili da, 10 sartu bai ditu, eta orain ikusi ezagun Mikelek zer egiten duen. Mikel, hortxe daukazu zure lekua, eta animo naizunean! Venga, Ui! Haupa, Mikel! Bi! Iain garroi! Iru! Lau! Sei! Zazpi! Oso, Mikel! Tira, Mikel ere oso ondo ibili da, eta 7 sartu ditu, orain guazen danak aurrera,
ikusiko duguta. Ia ba, A ber. jar gaitezen txukun, eta ikusiko dugu, lehenengo finalerdia horrela geratu da. Garazik 4 sartu ditu eta Jaionek 5, beraz, Garazi ez da finalera iritsi, baina kamiseta polita hau etxea eramango duzu, beraz zorionak. Eta gure lehenengo finalista Jaione da! Hori da! Txaba beretzako, zorionak! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue Mikelek 7 sartu ditu kamiseta beretzat. Zergatik, gure aizeak 10 sartu delako baizu, eta gure finala handia jogatuko du. Zorionak laboi eta finala ikusi nahi baduzue, oraintxe gatoz, minutu gutxi barru, ez mugitu zuen lekuetatik, bale? Entrenatzera! Uepla! Begira, Mirri, ze politak. Ikusi du, Mirri. Erosi ditudan eskunarru berriak, ze politak diren. Ikusi ditiat, arrunta ditu. Baina, Mirri, begiratu ere ez dituk egin eta ara, ukitu itzak ikusteko ze goxoak diren? Nik zauzkia gauza importanteagoa buruan, nire eskunarruek 5 jolas eskidak. Aizak, Mirri, ia morratutago, ni baino askozaz ere dotoreagoa naizelako. Benzede, Tiburtzio Astoren arrantzak, baino 11 aldiz elegantzia eta glamurra handiagoa xaukatek. Bai, Txontxo jarri nahi duk, Bala jartzen bai. Ez diat nire eskunarru berrien mekanismo sekretori haren berririk emango. Mekanismo sekretua? Nola da hori, Txibi? Jakin nahi duk, Konzentratu bala. Konzentratu? Begirazak ondo. Ondo konzentratu adi. Itxi begiak orain. Itxi. Ai, hop! Pilas! Zuge pozoitxua, adarra jo direk engainatu egin nau. Ikusiko duk. Ez da diapri negatu. Pilas! Ze polita diren barakaldoko barrakak. Mirri, hortzeatorrek txiribiton. Jantzitzakik ere eta iok txantxabera txiribiton eta barra egingo diagu. Guapo etorri aiz gaur, Egia esango diate, gutxigatik bada ere, ia ni bezain doktoreago gaur. Txibiton, esaldidak eser berezirik somatzen, nik egarputzean, eta eskuetan esalduk ikusten, beira, nire eskunarru berria. Magikoak ditu. Magia probatu nahi? Adarkiba orduan, konzentradi! Begira ona, txikiton. Itxi begiak. Txikiton. Ez ikusi nahi. Bueno, konzentratuta egon da nahiko hau. Segin behar duan. Lurrera begiratu. Jopenak! Intxor baten inteligentzia daukak, bambolio! Baina dena aldrebez egin du, morredel. Dena aldrebez egin du. Aldrebez? Ara, ikusi eta ikasi. Horixe, mamorio, ikusi eta ikasi. Hori da. Lehengo bera egingo diagu berriro. Horixe. Ea. Begiratu ondo. Konzentratu da. Konzentratu adi. Itxi begiak. Jopenas! Traidore galtza hundiak txerene! Kaiku segapotuak hori ze!
Tira, Mirri, ez adionela jarri gure txiki polit jori ez azerretu. Bestia dantzan egin nahi. Abestu egin nahi diat. Eta ez balin magara, bere alako batean abesten hasten, triste jarriko nauk eta makurtu egingo nauk. Ez adi makurtu, Mirri. Kantatu egingo diegu, nahi duan guztia. Baina, denok elkarrekin gurekin kantatuko duzu, ez da? Tira ba! Ados orduan, denok batena, abestuz, baina osenki, lotzari gabe! Endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla, txapla, txalupan, txapla, txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Zinizanga txirrindan, zinizanga txirrindan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Japa, japa, japa oinez, japa, japa, japa oinez, ari naiz ibiltzen. Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron. Bebillo, abiadura itzela hartu, konturatu gabe, finalera heldu gara. Bai, orain gure ikazkinek euren trebezia erakutsi barko dute gure sari potoloa eramateko. Hori da, eta lehenik eta behin gogora ditzagun bat zeintzu daude gure finalean. Bi emakume paregabe orain honetan. Lehenengoa, Jaione Mari Juan daukagu, eta berak esan digu atletismoa ikaragarri gustatzen zaiola. Besteak beste, altoera jauzia, luzera jauzia, baiak, eta pixu jaurtiketa egiten ditu gauza pila bat. Eta gainera norbait agurtu nahi du, ezta? Ibaibe, hoixe da, ikastola muxu handi bat behientzako! Aizue, eta nor dugu hemen, Baizea Martinez doktorea, mediku izan nahi duelako. Baina plastika eta saskibaloia asko gustatzen zaizkio. Eta bere ama, Aitita eta Aiera laguna agurtu nahi ditu. Txalo, handiba, gure finalistentzako. Eta etor dadila korrika, gure Felipe! Eta guk gure leku hartuko dugu. Kasu honetan Jaione hasiko da, beraz, hartu zure lekua Jaione, eta nahi duzunean erakutsi indarroi. Iru, erakitza.
Mikala, arri, Jaione! Oso ongi, Jaione, oso ongi bilitzara! Tira, ikusi duzu da, Jaionek 5 hartu ditu, eta ikusi zagun bigarren finalistak zer egiten duen. Ia, Aizea! Aizea, zure txanda! Venga, hartu lekua eta animo, erakutsi punteria hoi! Bederatzi, oso ongi, Aizea! Aizeak bederatzi sartu ditu eta aurrea joango gara. Eta azken puntuak eta ikusiko dugu. Ia ba, Jaionek 5 sartu ditu eta Aizeak berriz bederatzi, beraz garbi dago, Aizeak irabazi du. Eta zorionak emango diegu biei, eta oparian non daude, ia ba. Ara! Tira ba, Jaionek bigarren postua lortu du eta berarentzako motxila polita hau. Zorionak, Eta gure txapeldun handiarentzako txirrinda bikaina hau, zorionak, Aizea. Tira ba, zer betiko jungo algea danak zaintzea. Zainpatu izten hori ez da brometan ere. Guazen hemendik korrika. Gero arte! Kuku! Aizue, musika entzun nahi du dantza egiteko, baina ez dakit ze gertatzen zaion traste honi? Ez da bil? Traste zarra! Aizue, irratian musika entzun daiteke ez da? Bai, hori esan didate, baina ez dakit ze gertatzen zaion irrati honi, ez da pizten! Nola pizten da irratia badakizue? Irrati honetan ezin da musikarik entzun? Ez, zergatik, ez du funtzionatzen? Ez du pilarik ala? Badakit, irrati hau Pepitorena da, eta Pepitok musikarik ez duen irrati batu. Ai, xurra da geho Pepito hori, miserablea, hain da polita musika ez da? Itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora, zatarita, titarita. Ai, mamorekin hitz egingo dut. Oi, bat izaztu iken zait, Ai. Kukua kuku, kukua kuku. Kukuru, kuku galaxi. Momo naiz. Zer ekarri bidatzu gaur? Irrati bat. Musika entzuteko aparatu liluragarria. Bai, baina berezi... Piztu zazu orduan. Berezi xamarra da irrati haue, ara ez du musikarik. Oso arraroa iruditzen zait, Galaxi. Bai. Deskuiduan etzen nuen berriro hankasartuko, ez da? Ez dut uste, ara begira. Botoiak ditu pantalla txiki bat, eta antena, eta ikusten... Kaixo, nor demondre dago telefonoaren bestaldean. Ahots bat entzuten da. Momo, uste dut irratia piztu dudala. Garazi? Zu zara Garazi? Ze arraio egiten duzu nire telefono mugikorrarekin, Marimatraka? Ekarri oraintxe bertan bueltan. Pepito da! Ai, nahastu egin naizela uste dut! Pepito ipustarre. Zer gertatu da, Galaxi? Momo, nahastu egin naizela uste dut nauzi. Berriro? Bai. Irratia zelakoan, Pepitoren telefono mugikorra hartu dut. Eta bere alatarriko da nire bila ikusiko duzu. Bazkarri bili.
irakurri instrukzio liburuan nola funtzionatzen duen telefono mugikor horrek, eta gero, moztu konexioa. Mugi. Bueno, berela egingo da, bai, venga. Telefono mobila, naizega potua. Telefono mobila, naizega potua. Gure bizitzan dago, erabat sartua. Ai, oi, ai, erabat sartua. Trasterik ez duenak, dirudi tontua. Trasterik ez duenak, dirudi tontua. Sarri deitu ezkero, akabo dirua. Ai, oi, ai, akabo dirua. Laster dabil mobilaz, txiribi mutua. Gora kukua eta kukurru kukua. Sentitzen dut, Momo, berriz ere nahastu egin naiz. Kukurruku galaxi. Kukurrukuku. Planeta honek inoiz izan duen espioirik txapuzeroen azara. Txilindrona, kotiokina, iruzurtia eta gainera lapurra. Segapotoa puskatu didazu. Txikitu. Konturatu gabe erori da eta... Oraintxe esplikatuko dizut nik ze diferentzia dagoen. Irrati baten eta nere telefono mugikorraren artean. Segi! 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 Pepillo! Ui, Pepillo! Baina non sartu da mutila hau? Zuek ikusi alduzue? Hortik alde egin du? Abai? Ai, ba Marcel magoa orain txeldu da. Trenean igotzeko txartela erosteko asmoarekin. Eta makinista torrante hau. Jokoz kanpo. Galduta, misin, desagertuta. Ai. Hara, ba, ator Pepillo? Bere pausu baldarrak entzun ditut? Xiribiton, azze martxa daukazun? Motel John Travolta ekartzen didazu gogora. Jope, diskotekako erregea ematen duzu. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. Txiribiton, txundituta naukazu. Hori da herria, eta hankarinak, eta artea, eta estiloa. Aizu, dantza ikastara trinkoa emango diazu, Ez dut inoiz zu baino irakasle hobeagorik inon aurkituko. Guazen ba, gero arte! It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell.
Berdea, berdea. Zapia berdea. Gorrilla. Txurilla. Ideia. La, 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 la. Ideia. Ideia. Zapiak. Kartak. Kartak. Barrura. Ideia. Zapiak. Kartak. Ara. Zapia. Kartak. Ideia. Bi partaile. Zuk, bai, eta zuk, bai, txaloak. Hemen jarri, zuk hemen. Hemen. Ideia. Zapia. Kartak. Kartak. Nastu. Tolestu. Erdia. Erdia. Nastu, nastu, nastu. Erdia. Erdia. Nastu, nastu, nastu. Erdilla. Erdilla. Nastu, nastu, nastu. Ideia. Hartu. Goma. Gomatxoa. Koloriak. Gorrilla, berdea. Aukeratu. Urdina. Vuelta. Beste vuelta. Nastu, nastu, nastu! Txapuza. Nastu, nastu, nastu! Ideia. Kartak. Kutxa. Kutxa. Ideia. Karta aukeratu. Mostu. Horrela. Erdilla. Oso ondo. Karta. Karta. Erakutsi. Bai? Ikusi? Hemen jarri. Nik ikusi. Nik ikusi karta. Erreginako bihotzak. Ideia. Karta. Hemen jarri. Beste eskua. Ideia. Magia. Hartu. Ideia. Sendoa. Hartu. Ideia. Azken barita. Ideia. Karta. Karta, txurilla. Ideia, zapia. Goma. Erreginako bihotzak. Hakuna Matata. Erakutsi. Erreginako bihotzak.
horse feet on the floor, never waiting at the door. You know that ain't shit. Lagunot, hau da pagotxa. Tren geltokian diskoteka berria iriki dute. Eta bi gonbidapen eman dizkidate bertara joateko. Ai, plan politia za? Baina, ez dakit, konpromezu galanta daukat orain. Nor eramango dut nirekin, Nor? Ez dakit. Pepito aspaldiko laguna dut. Txirri, galaia eta dotorea da. Mirri bihurria eta divertigarria. Eta txiribiton bai, bihotzoneko adiskidea bai. Baina, ez dakit, zu ezin eramango zenukete. Pepito, txiribiton? Ai, erabaki zaila da, oso zaila. It's an overhead lift, it's a 4-barrel Plaza, yeah. Fuel injection cut up in chrome and a rods, yeah. I'll get the money, I'll get the money. With the horse feet on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, never getting license in this lightning. Txiribiton, azze luka daukazu motela, azze estiloa. Oso guapoa zaude bai. Ta, nora zoaz ba? Ai, ni ere gustora joango nintzateke. Dantzari fina zara Txiribiton. Eta ederki erakutsi didazu nire gorputza ganoraz astintzen. Baina, ez dakit, agian besteak aserratu egingo dira, ezta? Txiribiton moteleza, ez zaite aserratu, gutxienez aukera bat merezi dut, ezta? Bai, hori egia da, txirri nahiko aspergarria da batzuetan. Ufa, txirri! Ia, zaitut ezagutu, hoi da piura daukazuna motel! Ez da inbezperako neska. Nere beti gustatu izan zait, ukitu moderno duten erropak jaztea. Zer diok, ni beti praia itxura eramaten dia dara, eta ik dinosauria itxura eramaten duk beti. Eta une konkretu honetan, dinosaurio mesopotamikoa. Aizu, utzitzazu eliskarrak alde batera, Aizu, txirri. Zu ere diskoteka berrira etortzeko asmoarekin etorriko zinan, ez da? Bai, alaxe da, eta jakin izan dudanez, zuk bi gonbidapen omen dituzu, Ba, ondo entzun duzu? Japa! Ba, maitane, asko saiatutan ez dezu inortopatuko nire sasoia, nire kemena, nire estiloa daukanik. Ni diskoteka pistan jarrita, egundoko abilezia daukat nik. Bai? Ba, Txiribitonek gauza berbera pentsatzen du. Txiribiton, ibai aizela laguna motel, mil esker, Txiribiton! Baina ze esaten ari aizi? Ze zen kozkor errena baino okerragoa aizta? Amaika ikusita sentitzeko jaioa gaiuk. Zea, mirri kankanera jantzita ikustea bakarri faltatzaidak orain. Hontxo! Mirri baina, oio loka ematen dut mote. Ze, bai traza horrekin, ez da kapa bertsolari jatorraren biura, Fantasma, makallau. Ze, barregarri nagoela? Bai ere bai, txori flauta. Eta gauza bat esango diat, nire musugorri horren ondoan ipurdia jartzen badiat eta puskar bionik bat botatzen badiat, oraindik ere barregarriagoa. Aizu Mirri, onartu beharra duzu, xele horre xamarre etorri zara, Beraz, nik guapo etorri nahi nuen, baina bi hauek aurreatu itxeskit, eta almazeneko jantzi polit guztiak hartu dituzte, eta niretzat soineko sistema besterik ez diate utzi. Eta nora zoaz ba, Rio de Janeirogo karnabaletara? Karnabaletana? Aixo, ni zure
zurekin diskoteka berrira joateko asmotan nago, preziosa! Alferrik abilmirri, itxura horrekin diskoteka da azaltzen baiz, udaltzainek bertan atxulatuko urte. Eta zuzenean, kalabozora emango haute. Makarra itxusia, makallau! Aizue, aski da. Ai, tira, lehen ere esan dizuet. Niretzako sekulako konpromesua da. 3 hauetatik bakar bat aukeratzea. Tira, hori argi dago Txiribiton. Zu dantzari aparta zara eta juzko irakaslea izan zara gainera nerekin. Baina Maitane, Txiribiton gizena dago, potolo, ha? Hoize, eta berehala, izerdi patxetan hasiko da, erridikulu galanta ingo duzue. Begira, ni ziur nago, Txiribitoninik ematen dizkio dela 1000 buelta. Bera baino askozaz ere artista hiltzelagoa naizela ni. Ba, ni ziur nago, Txirri afizionato utxa dela, amater utxa, supermirriren ondoan. Beraz, Maitane, atera kontuak, Tira, gutxienez, aukera bat merezi duzu zuen maila erakusteko. Bai. Ba, begira, txundituta utziko zaitut nik nire fandangoarekin. Nik erakutsiko dizut, xerren benetako euskal porruxal da! Txikito, musika amaitu duk! Gainera, porruxal da gauza errezegia du motel. Txokolatezko galleta jatea baino horrexiagoa dut hori. Amai, ba fandangoa, Amona Martxolonen garaikoa duk. Makallau! Ongi da, Txiribiton, ongi da. Zuk ekarritako nazioarteko musika jarriko dugu, ia bengoz eztabaida bukatzen diran, Primera! Zu, Txirri, prest altzaude? Prest, bero eta puntxu-puntxua nago. Martxa! Badakaldo! Bizigu mutur xuriaren ikuskizuna, aztekotan da! 1, 2, 3, 4! Makallau! Baina, gertatu zaren, izotz pizta bezain irrizan korra dago hau. Hala, segi. Oa, ipurdi hori lehortzera, babolio. Ara, aizue. Arrazoi pixka bat badauka, hor norbaiti olio txurrusta erori zaio, Ia da? Lasain, ni ez zait horrelako hori gertatuko, Eskerrik asko, Txiribiton, argi. Txunitu dautziko zaituzet, Haua xabalik, Ja ba, pista partikularra prestatu ondoren, listo zaude? Prest, senyorita, utzilekua, 1, 2, 3, 4! Riau! Pelas, enekien hau, Aladinoren alfombra egalaria zenik, hasi ipurdikoa. Txiribiton, hemen erabaki beharrekoak erabakita daude. Elkarrekin joango gara diskotekara bai, zuzara dudari gabe dantzaririk prestuena. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame. Kaixo, hemen zeunden, morrezko? Ez, zuetzoaz diskotekara, zu kalabozora zoaz.
Baina, zer gaitik? Gizajoak ez du hain gaizki dantzatzen, ez da? Bostaxola niri kaiku honek nola dantzatzen duen. Ba, bere arropak ez dira hain itxusiak. Edo zer gauza jazten duela, kankailu hau beti izango da itxusia. Baina ze arraio gertatzen da orduan, zergatik eraman nahi duzu Txiribiton espetxera? Geltokiko supermerkatuan lapurrete egin duelako, horixe. Egia! Eta zer lapurtu du ba? Alfombre galari bat eta irratik asete hau, horixe. Baina larrutik ordainduko du. Kitxo, hemen txebokatu dira gure arteko norgehiagokak eta tirabirak. Gonbidapenak hautsiko ditut? Eta diskoteka itxi egingo dut. Bestela ez dugu bakerik izango. Ziri ederra sartu dio Txiribitoni. Kaiku horrek ez du ezer lapurtu supermerkatuan, baina bete-betean sinetsi du ni polizia gaiztoa nintzela. Zuek ere bai, ez da? Bai! Geloskor nengoen, ze arraio. Ez du nahi Txiribiton arlote horrek, seguro landerinoarekin dantzatzera joaterik. Nahiago dut, denek elkarrekin bidaiatzen jarraitzea. Bestela aspertu egingo nintzateke. Ulertzen duzu ez, da? Ulertzen duzuen ere postura? Kontxo, Jose Lontxo! Haupa, Josepa! Agertu zara azkenean? Bai. Ta, nori bili zara? Hemen, sekulakoak eta bi gertatu dira. Hor non bait, galduta. Aizu. Hoi da hoi bibote polikia daukazuna ez da? Estilo zaldatzera baki dut. Interesgarriago egoteko, badakizu. Ba, niri nahiko ezaguna egiten zaite, Jende askok erabiltzen du. Modan dago. Ba, orain dela gutxi, polizia arraro bat ibili da hemendik bueltaka eta... Maraka! Berandutu egin zaigu. Aizu, gero jarretuko dugu, ez da bai. Orain Pelipen martxan jarri behar dut. Ongi da, jo Txiribitua, baina ez zara hain azkar eskakeatuko. Lehenago edo beranduago, azalpen mordua eman barko dituzu. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa. Lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la lai lai. Lai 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 la la lai, la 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 lai la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai lai lai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai.